Egunon, ongi etorri Irrisarri landera. Orain, tirolinan jeisterakoan, kontuan izan behar dituzuen bi gauzak azalduko dizkizuet. Eskuak polearen alde banatan jarri behar dituzue. Zabalik, itxi gabe. Eta belaunak gorputzaren kontra tolestuta. Eskuak zabalik, berriro diot. Izan ere, itxi eta beherantz bultza egiten baduzue, abiadura galduko duzue. Ta hori, ez zaigu komeni. Poleak pastilla badu. Eta beherantz tira egiten baduzue, pastilla horrek kablea joko du. Horrek noski abiadura moteltzera eramango zaituzte. Bizikletekin gertatzen den bezala. Beraz, eskuak zabalik eta aurrera begira. Horrela. Eta bera iristen zaretenean, nire lankidea ikusiko duzue. Berari begiratu behar diozue. Eta besoarekin horrela egiten badu, orduan bai. Eskuak itxi eta beherantz tira egin behar duzue. Eta behean mantendu, askatu gabe. Aldiz, ez badu ezer egiten, zuek ere ez duzu ezer egin behar. Frenatzea bezain garrantzitsua baita ez frenatzea. Ados? Eta azkenik, gozatu! Hori azalpen mordoa jauzitxo bat egiteko. Eta hala ere niretzat ez dira nahikoak. Lasai, Izaro, ezin da zer gertatu. Dena kontrolatuta dago. Txorakeriarik egiten ez badugu erraza izango da. Izaro gaixoa, beti izan die beldurra horrelako gauzei. Antxon, guapo asko zaude isilik. Tira, zein izango da lehen da bizikoa. Zu, Izaro? Ez da pentsatu ere. Ni lehen da bizikoa. Kontu, Zamaia. Hazen eba xelebrea. Arrebari adarra jo eta gero, ez altzaiguak ezkatu Andre Gaiarekin. Lasai, Izaro. Ni askotan ibilinez eta oso erraza da. Probatzen duzunen, berriz egin nahi izango duzu salto. Hemendik lotuko dugu arnesa. Segurua izango da, ezta? Antxon, ez zara kakatia izango, ez da? Ni, baizera, zu abiatu eta berehala abiatuko naiz ni. Ja, nola nahi duzu jauzi egitea? Sekulako altuera dago. Ez begiratu behera. Izaro, lasai. Begira, ni banoa. Zuk nik egiten dudana begiratu eta berdin-berdina egin, Ez zaizu ezer pasatuko. Ez frenatu. Bat, bi, eta hiru. Bai, une bat. Orain jauzi egin duzu? Ez dut jauzi egingo, zoazu. Ez da arriskutsua, benetan, ez zaizu ezertxo hori gertatuko. Ondo da. Baina ez eman sustorik, ez? Ez, lasai. Begiraleak lagunduko dizu. Kitxo? Oh! Ahora, eta bazoaz. Bat, bi, eta hiru. Otazak! Ni esker. Ez da intzaia izan, ez da? Ez, baina begiak itxita egin dut bide osoa. Koldarra, zer pasatuko zitzaizun ba? Antxon, ez egin herrietarik. Nahikoa izan da usartzea. Ai, mi eskerra maia. Aizue. Berriz egingo dugu? Gustatu egin zaizu, ez da? Noski, goazen. Baina oraingoan begiak bixugo bezala jarri. Zabal, zabal.